Munduko festa otxandikoenak. Zapi gorri bat, postal bat, entzierroaren irudi bat, kiliki baten iruditxo bat agian, edo erraldoi baten miniatura. Iruñeko Sanferminak bisitatu eta lagunei eta senideei festetan bizitakoa azaltzeko oroigarri bat eraman nahi izan duen edozeinek, dilema horri aurre egin behar izan dio. Hiriburuko oroigarri saltzaileek diotenez, bitxia bada ere, erraldoien iruditxoak Sanferminetako memoriabiliaren sailkapenaren goialdean kokatzen dira. Galdera derrigorrezkoa da. Objektu horiek pertsona batek Sanferminetan bizi dituen sentsazio eta emozio biziak benetan laburtu ditzakete? Are gehiago, posible al da objekturen batek funtzio hori betetzea? Demagun, ez dagoela Sanferminak bizitzearen sentsazioari justizia egin diezaiokeen irudi bakar bat ere. Objektu bat ere edo inolako elementu bisualik. Eta hori da, ziurrenik, haien baliorik handiena, paregabeak egiten dituena. Are gehiago, esan genezake, itzulezintasun horretan datzala bere magnetismoa. The noise is incredible. Your whole body shaking. It's like your heart racing but standing still at the same time. And then, when the people around you start moving and you know the bulls are coming, it just gets worse and worse. You hear the bulls coming closer. You feel the ground shaking beneath your feet. Jan van Mersbergen. 19. Mendearen amaieran, Thomas Alva Edisonek fonografoa soinuak grabatzeko ahalmena zuen lehenengo gailu komertziala, gramofonoen, disko jogailuen, kaset eta CD erreproduzitzaileen eta abarren aurrekaria, merkaturatu zuenean, soinuak grabatzeko ekintza nola izendatu erabaki izan zuen. Kontuan hartuta gailu horren errakargarri komertzial nagusia urrun zeuden edo ez zeuden pertsonen ahotsak gorde eta berriro entzun ahal izatea zela, Edisonek rekord hitza aukeratu zuen. Recorder aditz frantsesari erreferentzia eginez. Recorder aditz frantsesa erregistratzeko, ordenatzeko, katalogatzeko ekintzari dagokio eta aldi berean cor erro latindarretik dator, bihotza esan nahi duena. Rekord horren oihartzunak oroitzea bihotzera bi aldiz ekartzea edo bihotza bi aldiz ukitzea dela gogoratzea garamatza, edo behintzat noizbait hori esan nahi zuela. Bitxia bada ere, gure ohiko hiztegian oroigarri rekord eta souvenir, subvenir, behera etorri, memoriari laguntzera etorri, sinonimoak dira. Music was pounding and throbbing. Fireworks were being set off. All the carnivals I had ever seen paled down in comparison. Ernest Hemingway. Soinuek denboran eta espazioan barnan bidaiarazteko berezko ahalmena dute. Bere forma guztietan, melodikoenetik abesti bat, melodia bat, erritmo bat, abstraktuenera, zarata bat, zurrumurru bat, urruneko oihartzun bat, airean barna barreiatzen diren uin ikusezin horiek gure oroimenean fenomeno benetan apartekoak eragiten dituzte. Adierazezinak batzuetan. Gure belarriek, babesgabeak, dardaratiak, gure gorputzetan eragin telurikoak sortzeko gai diren memoriaren sismografo gisa funtzionatzen dute. Dantzaren bozkariotik negar etxituaren espasmoraino. Soinuek zeharkatzen gaituzte eta gure gorputzek oroitzen dute. Agian horrela errazagoa da ulertzea 50ko hamarkadatik aurrera Sanferminetako gaiei buruzko diskoak saltzen hasi zirela. Kantutegi herrikoiak biltzeaz eta festari musika omenaldiak egitea zaratago, Sanferminei eskainetako diskoen nazioarteko katalogoak irudikatu dezakeguna, baino espektro asko zabalagoa barne hartzen du.
Hamarkada batzuetan, festen aura gordetzeko oldar gisako bat ere hauteman ahal da. Usai bat edo iragankorra den zerbait gordetzen saiatzen dena bezala. Oroitzapenak eta sentsazioak birsortzeko, iraganean sentitutako zerbait orainaldira ahalik eta modu eraginkorrenean ekartzeko gai direla amesten duten diskoak dira. Horren lekuko dira, San Ferminetan gertatzen diren eta festa nafarra akustikoki zizelkatzen duten peinen abestien, joten eta txaranga kalejiren edo txistularien dianen diskoak. Neska mutilen, irrintzien eta zezenen trosten soinu dokumentuak, ahotsen, dantzen eta algaren txatalez jositako soinu kolaxak, kanpaien eta zintzarrien grabaketak, bai eta Sanferminetan mezen eta bestelako liturgia erlijioso eta paganoen entzumen erregistroak ere. Diskoak dira horietako asko egile definiturik edo artistarik gabekoak, baina interprete bakarra dutenak, Iruñeko herritarrak. Diskografia espezializatu hori zenbat ezina da bere osotasunean. Hain da askotarikoa eta zabala, ezen baieztatu genezake errakuntza tarte oso txikiarekin, ez dagoela munduan soinuari dagokionez, Iruñeko Sanferminak bezain dokumentatua eta merkaturatuta dagoen jai herrikoirik. Disko jogailuaren orratzak vinilo horien ildoak berriz zarrastatzen dituen bitartean, belarria atzeraka jarrita, berriz ere entzun daitezke eta batek daki berriz ere bizi daitezkeen salbuespenak salbuespen, seguraski dagoeneko soinu bera ez duten Sanferminak.